Arratsaldeon, gaur berriro beste osoko bilkura dekogu, ezoiko osoko bilkura ingo dugu, eta ikusi dozuenez, hemen gabize erdi presentziala mistoa COVID dalata. Gai ordenean bakarrik dekogu 2 puntu, eta ezoiko dalez ez dauz zerregu eta galderarik, baina aurrera itxaso mesedez. Ebazpen zatian, lehenengo puntua, udalbideetan ibilgailuak aparkatzeko kudeaketa eta kontrol zerbitzua emateko kontratua. Irakurriko dute ebazpen proposamena, eralaburtuan. Hurrengo erabakia proposatzen da. Lehenengoa, udalbideetan ibilgailuak aparkatzeko kontrol zerbitzu publikoaren zeharkako kudeaketa onartzea. Bigarrena, zerbitzuaren bideragarritasun ekonomiko eta finanziarioari buruzko txostena behin betiko onartzea. Hirugarrena, kontratazio espedientearen hasiera berrestea, espedienteari erantzitako beharrizanen memoriaren arabera. Laugarrena, baldintza teknikoen eta administrazio klausula partikular enpleguak onartzea, udalerriko bide jakin batzuetan aparkalekuaren kudeaketa eta kontrol zerbitzuaren emakidak kontratatzeko. Bosgarrena, kontratazio espedientea onartzea eta lizitazio faseari hasiera emotea, kontratatzailearen profilean dagokion iragarkia argitaratuz. Eta zigarrena, erabakia udaleko kontratazio zerbitzuari helaraztea. Bueno, hemen gehuzu ira edo horren gestiñorako zerbitzuek kontratetako espedienti onartzie. Honegaz gaizigaz oin denborazko hasi ginen, eta pentze gendun baino, eta espero gendun baino, asko begeiz jau luzetu da. Azkenien, onaino heldu gara, nik esango neke gai honen azken kilometroan gauzela, eta ia, hemendik eta faltadan apurre gaitxik arazo barik amaitxuten duen. Beraz, proposatzen dugu, zerbitzu honen zeharkako kudeaketa onartzie, eta beragaz batera bideragarritasun ekonomikoari buruzko txostena, baldintza tekniko eta administratibo enpleguak eta kontratazio espedientea onartzea, eta lizitazio faseari hasieri emoti. Arratsaldeon, gu abstenitu ingo gara, puntu honetan, arrazoi aspalditik azaldu dugu zen arrazoen gaitik, uste dugu aukera bat galdu dela, urte bi egon gara ota zerbitzuri parik, eta agian hori izen alzan momentue azterketa sakon hau bat egiteko, aparkalekuek orokorrien antolatzeko herri zen, baina beste alde batetik ikusten dugu hori, urte bi pasatu direla zerbitzu barik, eta langile batzuk dauzela baldintza ez oso egokietan, eta eureri urte bide bat emotiarren bebai, ez dugu oztopatuko, posten gara bintzete era batera edo bestera zerbitzue ordenatu ingo dalat, eta langile horrek ariketarinen euren egoera normaltasunera itzultzi eta horretik, posten izateko gara. Langileena gurbet argitxuteko bakarrik esangot, hori egoera gaze baseko dan, ez da? Lizitazioan irabazten daben enpresie, hori behartute dau, zurrogetan horrek biherginek orduen, mantenduko dabe euren birlekuek. Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoak, kontrako botoak, eta abstentzioak, onartu egin da proposamena. Hurrengo puntura pasatzen gara. Bigarren puntua, Gernika-Lumoko udalerriko bide publikoko espaloiak, plazak, oinezkoentzako eta ibilgailuentzako espazioak eta egitura eta apaindura elementuak mantentzea, zaintzea eta konpontzea gauzatzeko zerbitzuaren kontratuaren lehen luzapena onartzeko proposamena. Irakurriko proposamena. Proposatzen da, lehenengoa, Gernika-Lumoko udalerriko bide publikoko espaloiak, plazak, oinezkoentzako eta ibilgailuentzako espazioak eta egitura eta apaindura elementuak mantentzea, kontserbatzea eta konpontzea gauzatzeko kontratua urtebetez luzatzea, Bidezain SL enpresari 2023ko urtarrilaren 17 arte, orain arteko baldintza berberetan. Bigarrena, ebazpen hau Bidezain merkataritza sozietateari eta udal kontuhartzailetzari jakinaraztea. Udal honetan zerbitzu hau oindala urte asko jarri izan martxan.
Eta etxen daben bierra da, hori obra txikiziek eta mantenimentuko bierrak, azeratan, plazatan, eskoletan eta bar. Oso erantzun ona emon dabe urte guzti honetan, eta pentsetan dugu bierrezkoa dela. Zerbitzu hau emoten daben enpresigaz jauntxe amaitzen da kontratue, eta proposatzen dugune da, bertan kontratuen agertzen dan, edo aurre ikusten dan prorrogie onartzie. Besterik ez. Gu puntu honetan berriro abstenitu egingo gara, da zerbitzu bat aspalditik emoten dana, eta horrexeaitik hain zuzen be, ez dugu ikusten subkontratatzeko zerbitzu bat, nahi benetan biherri zen ikusten bada, udal batek bihar bade horrelako lantalde bat eukitzea, lantalde hori zuzenien kontratatzea izango litzateke guretzate proposamen egokizia. Bere momentuen be kontra agertu ginen, zerbitzu hau kanporatzearen edo externalizatzearen kontra agertu ginen, eta barriro dinot, langile batzu dauz implikatuta, eta denbora hartu beharko litzateke hau ondo ordenatzeko, eta bitartean abstenituko gara. Bozkatzera pasatzen gara, aldeko botoak, kontrako botoak, eta abstentzioak, hau ere onartuta geratu da. Eta ez da beste. Bueno, listo, ja ez da gai gehiagorik. Eskerrik asko etortzearren eta hurrengo arte. Vale?